Badator korrika 17, badator Euskararen aldeko lasterketa. Aurtengoan Euskaltzaindia omentzea erabaki du korrikak eta Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko 3 ikaslek egin dute Euskaltzaindiari buruzko dokumentala. Gu dokumentalaren aurkezpenera etorri gara. Euskaltzaindiaren historia biltzen duen dokumentalaren estreinaldia Donostiako Kursaalen eginda eta jende asko bertaratu da. Dokumentaleko egileekin egoteko parada izan dugu eta proiektuarekin nolatan hasi ziren kontatu digute. Guri irailean deitu ziguten unibertsitatetik, baina proiektu honetan sartu nahi genuen edo ez, eta bueno, egia esan hasiera-hasieratik interesgarri iruditu zitzaigun eta hor sartu ginen, ez gea damu eta gutxego bain ikusitakoak ikustea gero. Edukiaren inguruko erabakiak eta ikasleen esku egon dira, ez? Hau da, beraiek eduki dute askatasun osoa beti AEK eta Euskaltzaindiak enkargatutako lerro nagusien hemen egon da, ez? Ja, bueno, nire papera izan da produktore gogorraren edo gogorrarena, ez? Betetzea, epeak betetzea, aurrekontua ez gainditzea eta lan txukun bat egitea. Euskaltzaindiaren bidea luzea izan den arren, zenbait gazte ausart izenburua jarri diote dokumentalari. Dokumentalan izenburu edator gehizen bat, ikusten geduleko gizarteak hartzen zabela Euskaltzaindia zeozer urruna, oso instituzionala, igual inkluso zaharkitua, eta gurekin un erakutsi Euskaltzaindia badala, ondinon espiritu gaztori mantatzen dagoen zerbait, ez? Iruditzeako dokumentala zehar etengabe errepikatzen ideian bat dela eta oso ondo laburtzen dagoena da dokumentala bera. Horrez gain dokumentala osatzeko fikzioa eta elkarrezketak uztartzea erabaki dute, arinagoa eta freskoagoa izan dadin. Aktore lanetan Olaia Juaristi ikaslea aritu da. Segaitik etorre egin dugun holan, ari bat emoteko danari eta gaztetasun espiritu hori ondinon eta gehiago, ez? Ez dakit kasualidade baina, gube unibertsitate ikaslea gara, gaztea gara bebai, eta orduan, pizkat hori lotzeko oso gako ona iruditu dago, ez? Aukera bat eman deziola eta nik kriston guztua. Euskaren aldeko lako proiektu baten parte hartzeko aukera eukitea, ore bat. Euskaltzaindia ere euskalakaria da. Euskaltzaindiak euskara maitatu, ikasi, ari eta batez ere zaindu egin duelako egin diote honako omenaldia. Esperientzia politxa, gogorra baita ere, baina azkenean gustora geratu egin jogunakin. Oso esperientzia politxa izan da, eta ia, aurrerantzien gu gure arlo profesionalien holako gauzak egiteko aukera dekogun. Motibatzeko moduko proiektua dira, eta nik espero baietz, espero berriz honelakotan sartzea.